Nafarroan 1969tik 2015 arte izandako tortura kasuak jasotzen dituen txostena eman dio Kriminologiaren Euskal Institutuak Nafarroako gobernuari torturak eta tratu txarrak salatu dituzten 676 pertsona identifikatu dituzte ikerketaren egileek aldi horretan eta uste dute gutxienez 825 kasu izan direla. Jada aztertuak eta datu basean txertatuak dituzten espedienteetan oinarrituz atera dute datua. 434 pertsonak jasandako 522 tortura kasu daude erregistratuta eta proportzio horren arabera egin dute kalkulua. Aurrez egindako lanak kontuan hartuta gutxienez 5.181 tortura eta tratu txarren kasu zenbatu ditu institutu horrek, 1960-2015ko epean, Hego Euskal Herrian. Horietatik 1.068 Nafarroan izan ziren, hala ere, nabarmendu dute egindako ikerketa amaitu gabea dela. Torturaren errealitatea, bere osotasunean jaso behar da. Bere ondorio politiko, sozial, kultural, gizartearrak aztertu behar dira. Baita gizarte bezala erreparaziorako bideak ireki ere. Eta jakina, ez errepikatzeko bermeak ezarri behar dira. Horregatik, Nafar gobernuari eskatzen diogu bide horretan jarraitzeko. Gabon, Kriminologiaren Euskal Institutuak ondorioetan azpimarratu du ikerketa amaitu gabe gelditu dela epearen eta finantzaketaren ondorioz eta Nafarroako torturatuen sareko kideek bere egin dute ondorio hori. Azterlanaren berri izan eta gutxira ongietorria egin zion elkarteak haren edukiari azkenik erantzuna eman zaiolako aspaldiko eskaera bati. Horregatik positibotzat jo du 1978tik gaur eguneraino errealitatea aztertu izana. Jorge Txokarro, Nafarroako torturatuen sareko kidea. Dokumentazio lana eta ikerketaren lana oraindikan egiteke badago, eta bigarren fase batean sartuko ginateke gehiago egiaren inguru horretan pixka sakontzeaz eta rekonozimendua eta reparazioen arloan oraindikan pixka gehiago sakontzeaz. Berriro aipatzen dut aurrera pauso bat izan dela eta guretzako oso egun garrantzitsua jakina. Jurramendin 1976 urtean izaniko istiluetan 2 lagun hil zituzten Carlos Hugo Borboikoaren aldekoak biak. Orain arte zabaldutako bertsio ofizialak dio anaien arteko liskarra izan zela heriotza horien eragile eta joan den asteburuan Nafarroako prentsan zabaldutako informazioaren eta alderdi karlistak atzo agerraldi batean azaldu zuenaren arabera ordea Espainiatik antolatutako ekintza bat izan zen eta Manuel Fraga Iribarne orduko agintaritza ministroak esku hartu zuen. El partido carlista quiere dejar muy claro que la violencia ejercida para su eliminación, decidida en las más altas instancias del poder y realizada a través de las denominadas cloacas del Estado, ha sido una constante. En estos momentos estamos en condiciones de poder demostrarlo, con documentación muy delicada que implica a 3 ministerios del gobierno Arias Navarro y el rey emérito. Gorenak de Miguel auziko zigor nagusiak berretsi ditu. 12 urteko espetxe zigorra ezarri dio Alfredo de Migueli 7 urtekoa Otxandianori eta 5tekoa Telleriari, besteak beste prebarikazioa eta eroskeriari egitea, ondasun publikoak bidegabe erabiltzea, agiriak faltsutzea eta kapitalak zuritzea leporatuta zigortu ditu Eusko Alderdi Jeltzaleko Araba burubatzarraren buruzagi ohiak. Espainiako Auzitegi Goreneko zigor arloak berretsi egin du Arabako Probintzia Auzitegiak 2019ko abenduaren 17an de Miguel auzian emandako epaia. Aske zeuden de Miguel auzian zigor handienak jaso zituzten 5 auzipetuak eta Auzitegi Gorenean helegitea jarri zutelako Euskal Autonomia Erkidegoan epaitutako ustelkeria kasu handienari buruzko epaia irmoa izan arte. Arabako Probintzia Auzitegiak 2019ko abenduan eman zuen auziari buruzko epaia. Ustelkeriagatik zigortu zituen epaitutako 26 lagunetatik 15, tartean Alfredo de Miguel, Aitor Telleria eta Koldo Otxandiano. Epaiaren berri izan eta jarraian presazko agerraldia egin du EH Bilduko.
Ez da kasu isolatu bat, ez da sagarrustel bat otarre batean izan. Uste dugu gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela, eta honek uste dugu behar duela PNV-ren aldetik ere salaketa irmo bat, eta ez orain arte mantendu izan duen epelkerietatik haratago posizionamentu argi bat guzti honekiko. Indarkeria matxistaren biktima diren emakumeen arreta hobetzeko 3. akordioa aurkeztu da. Gaur akordioa abenduaren 20an onartu zuen akordioaren jarraipen batzordeak Emakunden egin zuen bileran, eta datorren urtarrilaren 19an egingo dute erakundeek honen sinadura ofiziala lehendakaritzak. Akordioaren helburua da tratu txarren eta sexu erasoen biktimen arretan inplikatuta dauden erakundeen arteko koordinazioa areagotzea. Eta koordinazioa bultzatuz, arreta honena ematea biktimei eremu guztietan. Osasun arloan, segurtasunean, eremu judizial, sozialean eta bar. Eta lan gatazketan Bizkaiko metalgintzako protestengatik beste 6 langilek deklaratuko dute epailaren aurrean. Gaur deklaratu du lehenak Bilboko epaitegietan. Atarian, auzipetuari babes adierazteko protesta egin dute beharginek sektoreko gehiengo sindikalak deituta. Ertzaintza horrelako inpunitatearekin aritzen bada Bizkaiko metaleko gatazketan eta beste gatazketan da atzean erabaki politiko bat dagoelako. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea, eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da alde batetik bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta izun guztiak eta ez heltzea gehiago. Nazioartera salto, Poloniako justiziak gaur urtarrilaren 10ean aztertu ditu Pablo González kazetariaren defentsak haren espetxaldia 3 hilabetez luzatzeko aurkeztutako helegiteak. Poloniako apelazio auzitegiak ebatzi du helegite hori baztertzea, eta beraz Gonzálezek espetxean jarraituko du. Hirugarren espasatu behar dugu tramite hau, eta aurrekotan gertatu da moduan, da baldintzak bardinek izenda, oraingo honetan bez dugu espero aldeko ebazpenik. Ziurtzat emoten dugu epailek ez dituela helegiteak onartuko. Onartuko baleukez, uste dugu Pablo aske geratuko litzekela baldintzapeko askatasunin akaso. Baina esan dudan moduen ez dugu oinarte epailen aldetiko lako jarrerarik ikusi, eta ez dugu ebazpen desberdinik espero. Luis Ignacio da Silva Lula, Brasilgo presidenteak Jair Bolsonaro azken 4 urteotan herrialdeko estatuburu izandakoari leporatu dio herenegun gertatutakoa. Izan ere, ultraeskuineko agintariaren milaka jarraitzailek herrialdeko kongresuaren, presidentetzaren eta auzitegi gorenaren egoitzak hartu zituzten indarrez Brasilian. Gorenak atzo herrialdeko armadari agindu zion desegin ditzala Brasilen dauden kanpamentu bolsonarista guztiak 24 orduko epean. Brasilgo hedabideen arabera, kanpamentua desegiteko orduan etzen istilurik izan, eta agenteak ez ziren oldartu Bolsonaroren aldekoen aurka. Hori bai, CNN telebista kateak poliziaren iturriak aipatuz jakinarazi zuenez, gutxienez 1200 lagun atxilotu zituzten militarren estatu kolpe bat auspotu nahi zutenen artean. Herenegungo mobilizazioaren harira bestalde 400 bat pertsona hartu zituzten. Gainera, herenegungo gertakariak aintzat hartuta Brasiliako segurtasun eremuan esku hartzeko dekretua onartu du Lulak, eta datorren urtarrilaren 31 arte da indarrean egotekoa. Eta kulturarloan gurera bueltan, Vital Fundazioak ezoiko erakusketa aurkeztu du oraingoan. Negu marraztua du izena eta giratutako ibilbidea jarduera ezberdinez eta ilustrazioz osatuta dago. Se pretende estimular el aprendizaje en torno al invierno, pero también hacerlo de una forma lúdica.
en la que tendrán cabida pequeños retos o juegos, un espacio pensado para las y los más pequeños de la casa, donde aprender y disfrutar. Nafarroan 1979tik 2015 arte izandako tortura kasuak jasotzen dituen txostena eman dio Kriminologiaren Euskal Institutuak Nafarroako gobernuari. Torturak eta tratu txarrak salatu dituzten 676 pertsona identifikatu dituzte ikerketaren egileek aldi horretan, eta uste dute gutxienez 825 kasu izan direla. Jorge Txokarro, Nafarroako torturatuen sareko kidea, egonda gaur gurean, eguerdiko magazinean, entzun. Zer usten du agerian ikerketa berri honek salatutako kasuen kopuru oso hori ikusita? Bueno, ematen duen esaldi nagusina izan daiteke torturatua sistematikoa izan dela, ez? Ez dela izan kargo publiko edo funtzionariadoaren aldetik egindako zerbait isolatua, baizik eta praktika ondo antolatuta, ondo diseinatuta eta jakina sistematikoa. Eta horiek guztiak gainera aipatu beharra, ez direla biktima bezala aitortuak izan, ez dela gertatutakoa ikertu. Txosten hau pasu bat izan daiteke biktimen errekonozimendurako? Jakina, bai, objetiboki hitz egin behar da, pauso bada, aurrera pauso bada, egia bada ere, ibilbidearen hasiera dela, besterik ez. Dokumentazio lana eta ikerketaren lana oraindikan egiteke badago, eta bigarren fase batean, sartuko ginateke gehiago egiaren inguru horretan pixka sakontzeaz, eta rekonozimendua eta reparazioen arloan oraindikan pixka gehiago sakontzeaz. Berriro aipatzen dut, aurrera pauso bat izan dela, eta guretzako oso egun garrantzitsua jakina. Izan ere, aipatu beharra dago baita ere, horrelako kasuen aurrean, Espainiak zenbait zigor jaso dituela dagoeneko, tortura kasuak ez ikertzeagatik Europatik etorritako zigorrak. Bai, jasotako zigorrak oso kontatuak dira, ez? Badira, baina oso gutxi dira. Beharko lituzkete beste 5.000. Orduan, hori testimoniala bada, esanguratsua izan daiteke nazioarteko mailan kokatzen delako, baina Euskal Herrian ematen duen kopurua, 5.000 auzi pasataia da, izugarria da. Eta hala ere ez, oraindik ere aipatu dugu, 5.000 direla orain arte zenbatutakoak, 5.000 inguru, baina dena den eta ikerketaren ostean ere aipatu dutena, nabarmendu dutena eta azpimarratu dutena da, oraindik ere ikerketa ez dela amaitu, oraindik ere askoz ere kasu gehiago egon daitezkeela mahai gainean. Bai, zantzarik gabe. Dokumentazio eta ikerketaren lana oraindikan bere ibilbidea jarraitu behar du, eta atzoko eguna besterik ez efekto domino bat mahai gaineratzen dizu. Esan dizut, argi daukagu testigantza gehiago eta auzi gehiago aterako direla, eta zoritxarrez edo tamalez, kopuru hau ez dela definitibo izango, ez? Hemendik aurrera, Jorge, zein izan beharko litzateke bidea? Edo zer eskatzen duzue? Eskatzen duguna da hasitako bidea garatzea. Hau da, lehen aipatu izan dut, ikerketa eta dokumentazio lana ezinbestekoa da egiaren bidean sakontzeko, eta jakina helburua jarraitu behar du izaten errekonozimendua, reparazioa eta ez errepikatzeko bermeak mahaien gainean jartzea, eta batez ere, gizartean barneratzea hau dena gertatu zela, eta horretarako ezinbestekoa da ere, instituzioak zentzu horretan eta aktore guztiak bere garaian bestaldean egon direna begiratzen, gaur egun gaia onartzea, hitz egiteaz, eta onartzea hau horrela izatzela. Nafarroatik mugitu gabe, aipatu dugu lehenago ere, Montejurrako gertakaria Madrildik sustatu zutela azaldu dute zenbait agirik ikusi.
1976ko maiatzean Jurramendiko karlisten igoeran gertatutako eraso eta hilketen atzean, Fraga erregea eta Arias Navarroren gobernuko zenbait kargu izan ziren erantzule. Halaxe utzi dute agerian alderdi karlistak ezagutzera eman berri dituen dokumentuek. Agiri horien arabera, Manuel Fragak Peperen sortzaile eta gobernadore frankistak 5.500 ultra mobilizatu zituen Jurramendin. Ruiz de Gordoa Nafarroako gobernadore zibilaren laguntzarekin eta Juan Carlos erregea ere inplikatua zegoelarik. Esta violencia tenía como objetivo el cortar en seco todo el apoyo popular que estaba recibiendo por entonces el carlismo. Franco hil ondoren karlistek Jurramendira igotzeko kontzentrazioa egin zuten, 76ko maiatzaren 9an hain zuzen ere. Fascista talde baten eraso antolatuak 30 zauritu eta 2 hildako utzi zituen, Ricardo García Pellejero eta Aniano Jiménez Santos. Orain arte ezagututako bertsio ofizialaren arabera karlismoaren bi korronte ezberdinen arteko anaien borroka izan zen. Bertsio ofizialak hala justifikatu eta onartu du 56 urtez Jurramendin gertatutakoa. Baina oraingoz bere anonimotasuna gorde nahi duen iturri batek alderdi karlistari eskainitako txosten eta gutunek agerian utzi dute. Alderdi karlistaren aurkako estatu operazio antolatua izan zela. Finean Arias Navarroren gobernua eta Juan Carlos Borboikoaren monarkia sendotzeko plan baten parte izan zela. Toda esta gentuza tuvo el apoyo económico y logístico del gobierno español, así como de su ejército. Alderdi karlistak Jurramendiko hilketen atzean estatuko aparatuak zeudela frogatu ostean, Pedro Sánchezen gobernuaren erantzukizuna espero dute. Egia aitortu bitartean lehen pausoak Euskal Herria Bilduk eman ditu Madrilen Memoria Demokratikoko ministroa den Felix Bolañosen agerraldia eskatuz kongresuan. Espainiako auzitegi goreneko zigor arloak berretxe egin du Arabako probintzia auzitegiak 2019ko abenduaren 17an de Miguel auzian emandako epaia, eroskeria, dirua zuritzea, prebarikazioa, influentzia trafikoa eta dokumentuen faltsutzea egotzi die. Zupiriak gaitzespenik sendoena erakutsi du epai horrek frogatu dituen eta gobernu gisa defendatzen dituzten idearioen eta balio etikoen aurkakoak diren gertakarien aurrean. Edozein kasutan, gobernu bezala errespetatzen dugu, bai bere egunean Gasteizko auzitegiak eta bai orain auzitegi gorenak onartu duten fallo hau, eta onartzen dugu, betetzen dugu, eta bete araziko dugu Jaurlaritzari dagokion neurrian. Lan gatazketara salto, Bizkaiko metalgintzako protestengatik beste 6 langilek deklaratuko dute epailearen aurrean eta gaur deklaratu du lehenak Bilbon. Auzipetuari babesa adierazteko protesta egin du sektoreko gehiengo sindikalak. Bizkaiko metalgintzako protestengatik beste 6 langilek deklaratuko dute epailearen aurrean ertzaintzak jarritako salaketengatik. Asteartean lehenengoaren txanda izan da eta auzipetuari babesa adierazteko protesta egin dute sektoreko gehiengo sindikalak deituta. Bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela eta zentzu horretan sostengu osoa eman nahi diogu. Azaroan deklaratu zuena aintzat hartuta, orotara 7 langile daude deituta. Hala sindikatuek kritikatu dutenez, grebak kriminalizatzen ditu Jaurlaritzak eta ertzaintzak impunitate osoz dihardu erabaki politiko batengatik. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea,
eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da alde batetik bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta izun guztiak eta ez heltzea gehiago. Bizkaiko metalgintzaren gatazkaren korapiloa momentuz ez da askatu, urtebete baino gehiago luzatu da gainera. Hala, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dute gatazkan Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. 11 greba egun eta hainbat protesta ostean, hitzarmen berriaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute sindikatuek eta horregatik premiazkoa ikusten dute Lan eta Enplegu Sailak esku hartzea konponbidea aurkitzeko. Eta blokeo horren ostean guk esaten duguna da Eusko Jaurlaritza ardura bat duela eta ardura horri aurre egin behar diola. Sindikatuek diote negoziazioaren alde egiten dutela, bien bitartean berriz patronalak negoziazioa mespresatzen duela. Hala, borrokatzen eta mobilizatzen jarraituko dutela argi dute. Hori bai, ez dituzte greba egun gehiago aipatu. Baina ikusteke dago zein bide hartzen duten negoziazioek. Oraingoz patronalak eta sindikatuek ez dute hitzartu berriro biltzeko egunik. Urtarrileko aldapa aurten inoiz baino malkartsuagoa izango da lan gatazkei dagokionez. Hain zuzen ere, urte berriarekin lan gatazkek bera ez dutela egingo iragarri du Igor Arroyo Labeko koordinatzaile nagusiak, batez ere zaila gertatzen ari delako soldatak KPIaren arabera eguneratu ditzaten lortzea. Aurreratu duenez, lehen 6 hilekoan gutxienez 30 sektoretan egongo dira gatazkak eta ikusi beharko da zenbat iritsiko diren grebara. 2023an lan gatazkak ez direla gutxituko iragarri du Labek. Zehazki lehenengo 6 hilabeteetan 30 sektoretan gatazkak egongo direla deritzo sindikatua bertzaleak. Guk aurreikusten ditugu 30 sektoretan, 30 sektore desberdinetan egongo direla grebak edota mobilizazioak lehen 6 hileko honetan. Izan ere, Labek uste du soldata guztiak gutxienez KPIaren arabera eguneratu beharko liatekela. Bada labeharrezkotzat jotzen du gutxieneko soldata 1.400 eurora igotzea Euskal Herrian. Ez gara maximo bati buruz hitz egiten ari. Gutxieneko bati buruz hitz egiten ari gara. Egun, 1.000 edo 1.100 euroan finkatzea eztabaidan badago ere, Espainiako gobernuak esku artean dituen zifrak ez direla egokitzen Euskal Herriko errealitatera ohartarazi du sindikatuak. Horregatik, autogobernuaren eskumenak aztertzea eskatu die Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Hala baina erakundeek enpresen interesei men egiten dietela kritikatu du sindikatuak. Egoera horrela, elkarrizketa zuzena eskatu die Sen eta Confebask patronalei gutxieneko soldata 1.400 euroan ezartzeko. Lan ezbehar hilgarri berri bat deitoratu eta salatu du LAB sindikatuak. Kasu honetan, Izarran gertatutakoa Araban atzo urtarrilaren 9 izan zen, eta 2023 honetan ezagutu den lehen lan heriotza izan da. 53 urteko langilea hilik azaldu zen atzo goizean, Kutxabankek Izarran duen bulegoan lanean bakarrik ari zela. 2022an 23 heriotza ez traumatiko eman ziren Euskal Herrian lanpostuetan arazo kardiobaskularrak eragiten dituzten faktore laboralak tarteko. Arkaitz Antizar Comisiones Obreraseko Gipuzkoako lurralde arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Antizarrek nabarmendu du lanarloan urte gatazkatsua izango dela 2023 urtea. Izan ere, ezinbestekotzat jo du hitzarmen kolektiboetan iazko KPIa bermatzea, baina salatu du patronalaren jarrera gogorra izaten ari dela. Urte gatazkatsua izango da, lan munduari dagokionez, hemen Euskal Autonomia Erkidego mailan, sektore batzutan aurretik irekita dauzkegun gatazkak jarraitzen dutelako, beste kasu batzuetan aurreko urte amaieran, 2022ko abenduaren 31an hitzarmen kolektibo batzuk iraungitzen zirelako, eta beraz, mahai negoziatzaileak ireki behar direlako, adibidez Gipuzkoako metalgintza sektorean, ostegunean lehenengo bilera daukete, eta patronal batzuk gainera gogorrari dira beraien planteamenduak mahai gaineratzen, KPIa, aurreko urteko KPIa bermatu behar dugu hitzarmen kolektiboetan, eta beraz, hitz baten definitzeko
urte gatazkatxoa izango da. Barakaldoko udalaren lehiaketa publiko bateko hizkuntza eskakizunei jarritako helegiteari buruz galdetuta nabarmendu du lehiaketa horretako oinarriek ez dutela langileen euskalduntasun prozesua bultzatzen eta sektore publiko eta pribatuko langileen ezberdintasuna areagotzen duela. Hori horrela, adierazi du profil linguistikoaren dekretua dela aldatu beharrekoa eta horretarako adostasunak lortzeko prest daudela nabarmendu du. Helegite hori uste dut oso zaratatxua izaten ari dela, batez ere azken aste honetan, aurreko astelenean atera zen epaia, eta uste dut hemen merezi duela tete bat egitea edo gauzak ondo azaltzea. Zeren gero aukera dago, gauzak nahasteko eta gauzak zikintzeko, ez? Nondik dator Barakaldoko auzi honen edo sententzia honen muina? Barakaldoko udalak pliegu batzuk ateratzen ditu, esan dezun bezala, kultura departamentuko alor batzuk sustatzeko edo bertan lan egiteko. Hori, udal askok bezala, pliego publiko edo lizitazio publikoaren bitartez egiten du. Guk pliego horiek aztertzen ditugu eta ikusten duguna da profil linguistikoen dekretu bat dago, gaur egun indarrean, eta hori administrazio publiko guztiek errespetatu behar dute dekretu hori. Dekretu horrek zer esaten du? Alde batetik, errealitate soziolinguistikoa, hau da, udalerri bakoitzaren errealitate soziolinguistikoa kontutan hartuko dela. Eta horren arabera finkatuko direla kopuru batzuk, ehuneko kopuru batzuk, derrigorrezko BTBR edo hori, de obligado cumplimiento deitzen dena, ez? Barakaldoko udalak bere errealitate soziolinguistikoaren arabera bere funtzionarioei ehuneko 30%ko BTBR-eko portzentaia aplikatzen die, ez? Lege horren arabera. Hori aztertuta ikusten dugu funtzionarioei ehuneko 30% aplikatzen dietela. Eta gero, pliegoetan, hau da, azpikontrata bati, enpresa pribatu bati, ehuneko 100 eskatzen zaiela, arreta zuzena egin behar duten langilei, C1 maila. Eta bestelako lanpostuei, adibidez, mantenimenduko pertsona bati, B2 maila. Baina ehuneko 100. Guk uste dugu, alde batetik, hori ez dijoala, profil linguistikoen dekretuaren arabera, eta bestetik langileen arteko desoreka bat ematen dela langile publiko edo administrazio publikoko langileak eta enpresa pribatuko langileen artean. Zergatik, administrazio publikoko langileek, kasu honetan, liberazio batzuk dauzkete, laguntza batzuk dauzkete, formakuntza batzuk dauzkete. Lan erreforma ere izan du hizpide eta nabarmendu du baliagarria izan dela lan merkatuaren akats edo oker batzuk zuzentzeko, batez ere behin-behinekotasunari dagokionez. Zentzu horretan, pentsioen erreforma ere izan du hizpide eta adierazi du postezkoa dela pentsioak ehuneko 8,5 igo izana eta jasangarritasun faktorea indargabetu izana. Beti hemen lan erreforma goratzen naiz gainera, guain dela urte bete ere 11 egon nintzala zurekin, eta esaten nuela, garai hartan esaten nuen, guaindik goizala zenbakiak aztertzeko eta irakurketa bat egiteko. Uste genuela positiboa izango zela lan merkaturako. Gaur, urtebeteko perspektiba ikusita eta ze evoluzioa izan duen ikusita, uste dugu argi esan dezakegula lan erreforma positiboa izan dela lan merkatuko edo lan merkatuak zituen akats batzuk edo oker batzuk zuzentzeko. Batez ere nun? Behin-behinekotasunean. 2021ko eta 2022ko datuak aztertuta, 2021an kontratu berrien ehuneko 9 ziren behin-betikoak. 2022an ehuneko ia 25 da behin-betikoa, ehuneko 24,5 usteet buruz ari naiz.
Beraz, hazkundea eta enpleguaren kontsolidazioa eman dela argi dago. Orain, beste fase bat ireki behar dugu eta ikusi zer nolako edo kontratu horiek, esan nahi dut, behin betiko kontratuak dira, bale, baino zer nolako baldintzetan egiten diren kontratu horiek. Hor ere lan sindikala eta Komisiones Obrerasen aldetik hori ikuskatzen egongo gara eta behar denean salatzen eta kontratu duinak izan behar direla aldarrikatzen. Baina lan erreforma fruituak eman dituela, edo fruituak esan beharrean, lan merkatuak zituen oker horiek zuzendu dituela, uste dut, datuak hor daudela. Gero, datuak kuestionatu edo nahi baditugu, baina datuak dira. Eta nazioartera begira, Brasilen gertatutako estatu kolpe saiakeraren ostean, ez dira gutxi izan Espainiako PPren jarrerarekin alderatu izan dutenak. Hauteskundeen emaitzak edo gobernua deslegitimizatzen saiatzen ari diren heinean. Besteak beste, horren adibide gisa botere judizialaren blokeoa da. Entzun dezagun Inigo Aduriz kazetaria Eguerdiko magazinean. Bueno, zer ekarriko du edo zer ekarri beharko luke Auzitegi Konstituzionalaren aldaketa honek? Bueno, batez ere nik uste dut hurrengo hilabeteetako agenda egongo dela markatuta pendiente dauden gaien inguruan, ez? Eta mahai gainean dauden gaiak edo gaiek sendotasun eta sakontasun nahiko nabarmena daukate, ez? Zeren gogoratu beharra dago mahai gainean daukatela PPren abortuaren kontrako elegite hori, baita ere translegearen ingurukoa, eta horrelako gai sozialen ingurukoak, ez. Orduan, gehiengo aurrerakoi horrekin, agian, lege hauek, zilegitasun hori lortuko, edo lortu dezakete, ez, aurreko gehiengo kontserbadore horrek arriskuan jartzen zituen lege hauek, hain zuzen ere, aurrera ateratzeko edo konstituzionaltasun hori lortzeko aukera gehiago izango dituzte, ez? Gainontzekoan, nik ez dut askoz gehiago espero, eta ikusi beharko da hemendik aurrera hurrengo hilabeteetan zein den auzitegi honen jarduera. Ikusiko da, ze nolako aldaketak ematen baldin badira, baina aipatu dugu hamarkada luze batez egon delako gehiengo kontserbadore hori eta ondorioak bai pairatu ditugula, azken aldi. Bai, eta ondorio horiek ikusi dira legean, ez? Eta adibidez, Mariano Rajoyk onartutako lege asko auzitegiaren oniritzia jaso zutelako, ez? Eta baita ere mozalegearen inguruan eta eskubideak urratzen zituzten lege askoren inguruan, ez? Eta, nik uste aldaketa hori gerta daitekeela, baino ez dela nahita nahi ez gertatuko, ez? Ez dakite agian esperantza gehiegi jartzen ari diren sektore batzuk orain egin den erreforma honetan. Dena den eta erreforma hau egiteko bidea luzea izan da, korapilatsua, eta gainera ere badago beste aldaera bat, ez? Brasilgo gertakariekin batera konparaketak egin dira, PPk botere judizialaren blokeoarekin hain zuzen. Bueno, bai, nik uste PPk ahoan duen diskurtso hau nahiko arriskua ez etorkizunerako, ez? PPk dioena da, eta gaur Feijóok ondo adierazi du berriro ere, gobernu honek ez daukala zilegitasunik, eta ez daukala zilegitasunik gehiengoak lortzeko prozesu hori PPri gustatzen ez zaizkion alderdiekin egiten duelako, ez? Edo PPk demokraziaz kanpo kokatzen dituen alderdiekin egiten dituelako, hain zuzen ere alderdi subiranista edo independentistekin,
eta baita ere Unidas Podemosekin, ez? PPek bai Casadoren etapa horretan eta berriro ere Feijóoren etapa honetan gobernuan legez kanpo ikusten du, naiz eta gobernuak behin eta berriro kongresuan gehiengoak lortu, ez? Badirudi parlamentarismoa jartzen duela zintzilik edo baldintzan, ez? Eta hori da hasiera batean bai Brasilen eta bai Estatu Batuetan gertatutakoa, ez? Bai Kapitolioan eta aurreko asteburuan Brasiliamentuan gertatu ziren istiluak gertatu baino lehen bi herrialde horietako eskuinak baldintzan jartzen zituen instituzioak, ez? Eta hori da badirudi hori dela gertatzen ari dena baita ere Espainiar estatuan. Gaiz aldatuta arreta garraioan jarrita, Salburuako tranbiaren probak hasi dira Gasteizen, martxorako martxan izatea aurre ikusten dute. Obrak amaitutzat eman dira gaur eta lehenengo probak egin dira. Tranbiak 2,6 kilometroko ibilbidea egingo du hurrengo 2 hilabetetan. Euskal Trenbide sareak ekialdeko tranbiaren obrak bukatutzat eman ditu. Oraindik urbanizazio lanak eta instalazio areako lanak amaitzeke daude. Baita ere elore zaintza lanak egiten ari dira. Hala ere azaldu duenez probak egiten hasteko dena prest dago. Urtarrilaren 10ean hasi dira eta aurreikusten dute 2 hilabete gutxienez iraungo dutela. Hasteko tranbiak 2,6 kilometroko ibilbidea zeharkatuko du abiadura oso motelean, ziurtatzeko seinaleztapenak, geltokiak eta distantziak ondo neurtuta daudela. El tranvía tiene que recorrer la vía, entrar en las paradas, verificar las distancias entre el borde del andén y la unidad, verificar la captación de la energía a través de la catenaria y hacer las pruebas de la señalización tranviaria, que son los semáforos que nos ayudan a convivir de una manera ordenada con el resto del tráfico y los peatones. Ondoren, erabiltzaileentzako informazio sistemen probak hasiko dira eta langileen formakuntza. Azkenik, zerbitzuan egongo diren tranbiek azken ibilbide berri hau egingo dute, baina bidairirik gabe. Gauza korrela udaberrirako martxan izatea espero dute erakundeek. Bestalde Zabalganako tranbiak ere pisuzko garrantzia hartu du azken hilabeteotan. Eusko Jaurlaritzak eta Gasteizko udalak ez dute momentuz adostu zein izango den lotura berri honen behin betiko ibilbidea. Mano tendida desde el ayuntamiento para poder consensuar cuanto antes el recorrido del tranvía Zabalgana y para que podamos llegar a fin de esta legislatura con el estudio informativo definido, que es el objetivo y el compromiso que adquirimos en su día, ¿no? Izan ere 2023an urtaranen proiektu nagusien artean kalitatezko zerbitzu publikoak nabarmentzen ditu. Eta horien artean tranbia dago. Horrekin batera ekonomia berdearekin, deskarbonizazioarekin eta auzoen hobekuntzarekin lotuta dauden proiektuak iragarri ditu. Ordea, Gipuzkoatik Bilbora joateko urtebetean guztira 824.000-tik gora bidaiarik erabiltzen dute mugi txartela eta kopuruak are handiagoak dira egunerokotasunean, ia 4.000 pertsonak erabiltzen baitute. Bidaiari horiei mugikortasuna errazteko bidean indarrean da mugi txartelaren erabilera Bilboko metro osoan, barik txartelaren bidai arrunten prezioan. Berritasunekin hasi da urtea mugikortasunari dagokionez. Baltzaneken mugi txartelarekin Bilboko metroaren linea guztietan bidaiatu daitekeela barik txartela arruntarekin ordaintzen den tarifa bera ordainduta. Datuak begiratzen baditugu Gipuzkoatik Bilbora joateko urtebetean guztira 800.000 bidaiari baino gehiagok erabiltzen dute mugi eta kopuruak are handiagoak dira egunerokotasunean. Ia 4.000 pertsonak erabiltzen baitute. Bidaiari horiei mugikortasuna errazteko bidean, indarran da mugi txartelaren erabilera Bilboko metro osoan, barik txartelaren bidai arrunten prezioan. Ildo horretan datozen hilabetetarako hurrengo urratsa Bilbobus eta Bizkaibus zerbitzuen integrazioa izango da. Bestalde garraio publiko alde batera utzi eta autoari dagokionez, urte berriarekin batera Gipuzkoako errepidetan deskontu plan berria izango da eskura. Hala partikularrei nola jarduera ekonomikoei zuzendutako beherapen sortekin.
Beherapenak ibilgailu arinentzako bidesaria duten AP1, AP8 eta A636 errepidetako erabiltzaile guztia aplikatuko zaizkie, jatorria eduzin dela ere, Gipuzkoatik kanpoko erabiltzaileek barne. Zehazki ibilgailu arinen erabiltzaile partikularrek deskontu mota ezberdinak izango dituzte. Besteak beste AP1, AP8 eta A636an maiztasunaren araberako hileko deskontu progresiboa aplikatuko da. Deskontu hori hileko 6 joan etorrietatik aurrera gauzatuko da, 25% deskontutik hasi eta 75% iritsi arte. Dena den beti ere gastuaren gehieneko muga 35,25 eurokoa izango da 2023 urtean. Testu inguru honetan aintzanoi Arbide Gipuzkoako bidazpegituretarako diputatuaren arabera, inflazioaren ondorioak eta erregaien prezioaren igoera arintzen lagunduko du plan honek, eta aldi berean mugikortasun jasangarria sustatuko da. Gai zaldatuta berriz, urte berriaren etorrerarekin batera, Lapurdi, Base, Nafarroa eta Siberoan birziklapenaren garapena albidetzeko hainbat aldaketa izan dira, bataz ere plastikoari loturiko neurriak hartu dituzte erakunde. Kudane Arbeok azalduko digu. Urte berriarekin batera Lapurdi, Nafarroa berean eta Zuberoan birziklapenaren garapena albidetzeko hainbat aldaketa egin dituzte. Aurrerantzean errazagoa izango da birziklatzea iparraldean. Agindu berriarekin plastikozko, metalezko edo kartoizko estalkiak eta paper guztiak ontzi horian utzi beharko dira. Jan nahi du etxeko estalki guziak, plastikozkoak, metalezkoak eta kartoinezkoak ezartzalko dira. Jan nahi du konkretuki zure jaurta potea ere zikin ontzi hori hortan sartzalko duzula. Kaleetan eta lorategietan hondakin birziklagarriak botatzeko zakarrontzi horiak ezarri dituzte, eta hiri erdiguneetan kaleetan uzten ziren plastiko poltsak ordezkatzeko etxeko zaborra lurrazpiko edukiontzietan bota ahal izango da. Izan ere birziklagarriak sartzeko banakako edukiontzi berriak banatu dituzte, horrela ez dira poltsen barruan sartu beharko edukiontzira botatzeko. Poltsa transparenterik ez da gehiago izanen. Biltagarbik eta horren partaide diren Euskal Elkargoa eta Biarnoko Latxetako Herri Elkargoak trantsizio ekologikoaren alde urrats berri bat egin dute hondakin tratamendurako eraberritze honekin, eta horretarako 30 milioi euroko inbertsioa egin dute. Birziklagarrien kopurua handitza da helburua. Joanen urteko datua da 93 kilo biztanleka birziklatzen zirela. Pertsonako urteko 93 kilogramotik 100 kilogramora pasatu nahi dute 2024ako. Birziklatzera bota zitezkeen plastikozko ontzien kopura murriztua zen orain arte. Baina orain lehen ez bezala jogur poteak, patata fregitu motako poltsak edo beirazko poteen tapak bota daitezke besteak beste. Urrats berri honekin hondakinen kopurua txikitzarekin batera, botatzen denaren parte handiago bat balioztatzea edo berrerabiltza da xedea. Eta plastikoa aipatuta bada besterik, urte berriarekin batera indarrean da fruta eta barazkiak ontziratzeko debekua. Ezin dira plastikoarekin bildu 1,5 kilo baino gutxiagoko kantitateak, hori ala alternatiba gisa, saltokiek paperezko poltsak edo edukiontzi berrerabilgarriak eskaini behar dituzte. Supermerkatuek 2023 honetan bete beharrezko erronka batzuk dituzte. Elikagaien txikizkako saltokiak ezartzen ari diren berrikuntzetako batzuk oinarrizko elikadura produktuei beza jaistea eta aurten indarra sartuen plastikoaren gaineko zerga berezia dira, baina ez dira horiek datozen hilabetetan hartu beharko dituzten neurri bakarrak. Klima aldaketaren eta elikagaiak alferrik galtzaren aurka borrokatzeko gobernuaren gidalerro berriek hainbat aldaketa dakarte, bereziki frutari eta barazki freskoari dagozkienak. Eta horiek eragin zuzena dute Hego Euskal Herrian ere. Izan ere elikagai mota horiek saltzeko eta erosteko modua aldatu egin dute. Hori dela eta plastikozko ontzi gutxiago, ontziratu gabeko elikagai gehiago eta fruta itxusia ikusiko ditugu erosketak egin ohi ditugun saltoketako apaletan. Arauak dio debekatuta dagoela fruta eta barazkiak plastikozko ontzietan saltzea baldin eta kantitatea 1,5 kilo baino gutxiagokoa bada. Horrekin batera 400 metro kuadrotik gorako txikizkako saltokietan ontziratu gabeko produktuek 120 okupatu beharko dute gutxienez. Testu inguru horretan alternatiba gisa denda batzuetan paperezko poltsak edo kotoizko poltsa berrerabilgarri eta biodegradagarriak eskaintzen hasi dira.
Beste toki batzuetan, kartoizko kasietan saltzen hasi dira zenbait fruta, hala nola larainak eta sagarrak. Gainera erosleek beren ontzi berrerabilgarriak eraman ahalko dituzte fruta eta barazki kopuru txikiak erosteko. Hain justu abendu amaieran iritsi ziren erabaki horretara ekonomia zirkularraren ezarpenean aurrera egiteko eta 2025 eta 2030erako ontziak birziklatzeko helburu berriak lortzeko. Xede nagusia datozen urteetan plastikoaren kontsumoa murriztea da, baliokate osoari eragingo dioten aldaketen bidez, nahiz eta aldaketa handiek bereziki lehen sektorean eragingo duten. Urtearen hasierarekin batera, Hego Euskal Herrian oinarrizko produktuen beza jaistea indarrean jarri du Madrilek inflazioari aurre egiteko asmotan. Euskal nekazarien batasunak hartutako neurrien balorazioa egin dute gaurkoan 11 telebistan. Zenbait punturen alde badago ere, nondik hobetu ere badagoela adierazi du Inigo Bilbaok eguerdiko magazinean entzun. Esan bezala balorazio gazi gozo egiten duzu, ezta? Zergaitik? Bueno, alde batetik ondo dago enpresaren jaitsiera, bat-bate kontsumitzaileentzako, eurentzako, ahalmena, eman ahal izango die, produktuen prezioak jaisteko, baina beste alde batetik, lege hau antolatu denen bezala, edo planteatu den bezala, nekazariok kasu batzutan kaltetuta ateratzen gara. Kasu bat da, adibidez, regimen orokorrean dauzen nekazariek, IVAko bezaren regimen orokorrean dauzen nekazariak, zeinek bez hori aurreratu behar duten urte oso baten, eta horrek tesoreri tentsio nabariak sortuko dieta. Inigo, uste duzu bezaren jaitziera hau nahikoa izango dela prezioak jaisteko nekazarien ikuspuntutik? Momentuz ez da ikusi salmenta puntuetan presiori jaitziera, bai ekoizpenean, bai egondala fakturazio gutxitze bat, bez hori ez jasotzerakoan, diru kopurua gutxitzen da, baina momentuz gu ez du ikusi horren implementazio bat izan denik salmenta puntuetan, bat-ipat distribuzio handiko puntuetan. Salatu duzue baita ere, nekazarien aldetik ez, bestelako neurriak ere hartu behar direla, esaterako gasolinarekin laguntzeko landare muetan zaudetenak, edota bestelako neurriak, zintzuk izan barko lirateke zuen ustez? Bai, gure ustez, bezaren jaitsiera ez bakarrik elikagaietan, personentzako elikagaietan izan barko zen, uste dugu bezaren jaitsiera, bebai, pentsutan, gasoilan, ongarrietan, azkenengo produktuaren kostuak nabarmenki, influentzia bat edo duten dituzten gai horietan, uste dugu baita ere, bezaren jaitsiera bat marko litekela. Azkenean, bai pentsuak eta bai gasoi eta bai ongarriak produktuaren, balorearen, balioaren, parte handi bat dira, eta beza, kasu horietan, 21%koa da bat ere, orduen, hor kostuak ez dire gutxiagotu, eta hor arazo nahiko izan ditzakegu, alde batetik hori, bez hori ordaindu behar izaterakoan, gu bezik kobratu ezinean, eta aldiz foru ogasunek urte bateko epea ematen direzenean euren ganako bez horren konpentsazioa nekazariak jasoa izateko. Beraz, horrelako testuinguru batean zenolako aurreikuspenak egiten dituzue sektorearentzako datozen hilabeteotan? Alde batetik, ondo dago elikagaiaren beza jaistea, kontsumitzaileek produktu horiek era errezagoan eta hobeagoan jaso ahal izateko, bai egun beharko litekela hor administrazioan kontrol bat implementazio hori, salmenta puntuetan implementazio hori gertatzen dela ikusteko edo ikusten ez baldin bada salatzeko ere, alde batetik, eta gero, beste alde batetik, bai eskatzen dugu ere,
bezaren itzulera horren administrazioen aldetik itzulera ahalik eta arinena egitea. Gai aldatuta eta feminismoari helduta, konpromiso feminista berritu nahi dute emakumeak kongresuan urtarrilaren 17tik 20ra. Ekonomia feminista, askatasun afektibo sexualaz eta agenda feministaz mintzatuko dira jardunaldietan. Bere aldetik Eusko Jaurlaritzak indarkeria matxistaren biktimen arreta hobetzeko erakunde arteko 3. akordioa aurkeztu du. Akordioa abenduaren 20an onartu zuen, akordioaren jarraipen batzordeak Emakunden egin zuen bileran eta datorren urtarrilaren 19an egingo dute erakundeek honen sinadura ofiziala lehendakaritzan. Akordioa landu dugu urte hauetan gizartean eta legeetan eman diren aldaketa guztia kontuan hartzeko eta eguneratzeko. Akordioaren helburua da tratu txarren eta sexu erasoen biktimen arretan inplikatuta dauden erakundeen arteko koordinazioa areagotzea. Eta koordinazioa bultzatuz, arreta honena ematea biktimei eremu guztietan. Osasun arloan, segurtasunean, eremu judizial, sozialean eta bar. Eta 2 urteren ostean zutik eta upeltegietan edan ahal izango da sagardoa. Horregatik, txotx denboraldia bertako plazera leloa aukeratu dute. Aurtengoa, iazko uzta baino txikiagoa da kopuruz eta azaldu dutenez, izaera handikoa baita nino aldetik eta baita azukre aldetik ere eta alkohol graduazio handiagoa izango dute. Egoerak behartuta, 125 igoera izango du bataz beste sagardo botilak aurten. Herri honetan estimatzen da sagarduaren txinparta, aldazazu sagarrondoa, bere atxur, bere marka, urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Gure sagardo berria! Eta kultura arloan Vital Fundazioak ezoiko erakusketa aurkeztu du oraingoan, negu marraztua du izena eta gidatutako ibilbidea jarduera ezberdinez eta ilustrazioz osatuta dago. Vital Fundazioak ezoiko erakusketa aurkeztu du urte berriaren hasierarako. Negu marraztua 7 gunek osatzen dute eta neguarekin loturaztua dute guztiek. Gainera, ibilbide gidatua da eta esploratzaile batek egingo du. Ordu bete inguruko bizita honetan modu ludikoan erronka edo jolas txikien bidez urtaroaren zehetasunak ikasiko dituzte bizitariek. Neguari buruzko partaidetza gune bat sortu dute familientzat eta lehen hezkuntzako ikasleentzat.
Ibilbidea jardueraz eta ilustrazioaz osatuta dago eta neguarekin zerikusia duten hainbat gai biltzen ditu. Izan ere, urtaroak bata bestearen atzetik nola igarotzen diren ikusteko aukera eskaintzen du erakusketak. Eta horrekin batera, zer gertatzen den basoetan neguan, mitologiako baso zorgindua, neguko baratzea, merkatua eta sasoiko elikadura, gertuko ez diren elikagaien bidea, neguan ospatzen diren jaiak edo jantziak, eta etxean hotzetik babesteko moduak. Se pretende estimular el aprendizaje en torno al invierno, pero también hacerlo de una forma lúdica, en la que tendrán cabida pequeños retos o juegos, un espacio pensado para las y los más pequeños de la casa, donde aprender y disfrutar. Negu marrastua ikusentzunezko animazioan, musika konposizioan eta beste sektore batzuetan aritzen diren 15 pertsonak landu dute. Gorka Otsoa de Alda espazio iragankorren eta museoen diseinatzaileak eta ilustratzaileak koordinatu du. Bizitak goizez edo arratsaldez egin daitezke asteartetik larunbatera. Vital Fundazioak lurraldeko ikastetzeentzako bizitak ere eskainiko ditu 27 arte eta 25 pertsoneko taldeetan egingo dira. Bestaldetik, Baztango udalak Ilbeltza elkartearen eta Txalaparta argitaletxearen laguntzarekin euskal literatura beltza edatu eta munduko literatura beltza euskaratzeko asmoz Ilbeltza beka abiatu du. Ikus dezagun. Maite zaitut, Ane. Maite zaitut, mire. Geldi mundu guztia, hau lapurreta bada. Dena bildu duzu, mire. Dena bildu dut, Ane. Korri, polizia, alde egin behar dugu. Mire, zer egiten ari zara. Nora zoaz, enazazuz hemen. Mire. Traitorea! Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Etxarriko sarek eta herriko presoen senide eta lagunek antolatzen duten jaialdiak 8 urte beteko ditu. Espetxe politikak sortzen duen sufrimendu eta zama guztia musika bidez arintzeko helburuarekin jaio zen Zama doinu zarindu ekimena. Jaialditik ospeta izen handiko musikariak, taldeak eta artistak pasa dira. 2023ko urtarrilaren 15ean izango da hitzordua Etxarria Aranatzen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Isabe taldearen istorioak kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Bihar arte. Atzokoa ez bada, ez du aspaldi, oianeko basaia, errekalami bakotxak zuen bere, lekua argi. Bere lekuan argi, delarik dena, lambro milakatzen da, bestea